Bueno, nola hasi zinan, mendiko lasterketa hau egiten, hainbeste kilometro korrikan? Bueno, a ver, hori pixkanaka azten da, baina... Bueno, azkenian mendira nire euskaldun asko bezala bizitza osoan jo naiz. Eta gero hasi nintzen, 25 urtekin edo, korrika, baina asfaltuan. 25 urtekin? Bai, behandu. Osa nahiko berandu, hasi zinan, ez da? Bai, behandu. Jope, eta munduko txapelduna izateko, ez alda berandutxo. O igual gogo gehiokin hartu zen duen igual. Ez dakit, bai. Bixa behandu bezala bai, baina, bueno, azkenean bizitza hola da. Tokatzea, eta listo. Bai, eta mundu guztia bezala korrika, egunero eta pixkat... Baina nola hasi zinan, nahi zen lasterketetan parte hartu, o nola izan zan hasiera hori? Hasiera da, genideak, hiru anaia arreba geha, eta nire anaia bigarrena aurra, 14-15 urtekin atletismoan hasi zan. Eta, bueno, azkenean nire ikusten dezu, anaiak korrika egiten dula, eta pixkat inbidi puntu hori, baina lehen garai baten, eta pena da, baina pixkat lotzare ematen zian korrika egiten, uste tetzeola hain normaliz. Nik uste baiet. Zorionez gauzak aldatu india, eta pixkat lotza puntu bat ematen zian, hasi nintzen erdi izkutuan eta korrika. Iten nuen pasiatzea joten nintzen bezala, nago korrika bukatzen nuen. Bueno, esaten dezu, gunen baten ja lotza hori galdu nunean, esaten dezu, bueno, hobetzia nahi dut honetan. Eta hasi nintzen entrenatzea, baina dana asfaltui begira. Eta bai egila da, mendira juten nintzen, baina korrika egiten nuen, da osan garai bat egiten nuen dana. Korrika gero mendira jun, gero eskiau, gero... Eta ja lagun batzun azkan beraiek baitez itxusten mendiko lastarketak. Eta zaten mendian, hasi berdezu mendian, ni mendira motxilakin eta bastoiekin, nik korrika ez nua. Eskerrak. Arginakan, ni mendira bai, baina beste motxila handiakin eta beste estilo batea. Eta... Tortilla patatakin, motxilakin, talakoak, ez da? Azeitunak mendipuntan, da txokolate pixkat, eta olakoak. Eta egun baten, inun, kilometro vertikal bat, gustatu zitzaiten, da, gaur arte. Agarra arte,